Sortu zure kontua Wikimedia Commonsen. Egin klik, igon. Irudiaren informazioa osatu. Ez ahaztu irudia kategorizatzeaz. Horrela, ez da galduko Commonsek dituen milioika argazkien artean. Aukeratu landu nahi den artikulua. Egin klik aldatun, gero txertatun eta azkenik multimedia fitxategiaken. Bilatu txertatu nahi duzun argazkia eta egin klik gainean. Egin klik erabili irudi hau botoian eta leio berri bat agertuko da irudi oineko testua izena duena. Bertan, testua edo erreferentzia sar dezakezu eta txertatu botoian klik egin.